babesteko. Iturrak agintzen duen bezala, Lasarte Oriako herriak honakoa eskaintzen dizue. 50 urrezko dukatu. 10 zato ardo. 20 kilo gari. 15 kilo ardo. 30 kilo sagar. 40 odolki. 40 bukainka. 20 botila sagardo. Gehi goizean, ustabiltzean, ordainean, zuek zain zin egiten duzue, usta, abere eta herritarrak errespetatzea. Hala ere, iazko ituna berretxi bazen ere, gure herriak hainbat eta hainbat kalamitate eta gaiz pairatu ditu. Eta guzti horren atzean, beti kaskamarro egon da. Horregaitik, itunari baliozko tasuna emateko, ezinbestekoa da kaskamaloren burua.